Bale, hurrengoa. Lucía González Blanco. 2022 urtea heltzen da, eta 23 azpiko lasterketak. Lehenengo lasterketa, 2022ko Xixongo Bila saria. Zer horietapen dituzu? Gijón. Bai. Asturias. Bueno, zirkuitoa ez da asko aldatu esken urteetan, eta uste dut izan zela lehen aldia han lehiatu nuela. Egia zan ez nahiz asko gogoratzen. Berak irabazten du lasterketa hori, eta gero dator baita ere zure debuta C1 klaseko lasterketan. Hain zuten ere Laudion, 27 egiten duzu, eta garaia berriz ere Lucía González Blanco. Ona da, ez? Estatu mailan dagoen honedetarikoa. Bai, estatu mailan bai, baina esaten dudana gero basoaz Belgikara eta oso zaila da 20 lehenen artean egitea. Bere kasuan, orduan, imaginatu guretzat. Bai, ze hori bai. Eta Laudioko lasterketa, horretaz pizkate gogoratzen naiz, azkenan ondoan dago. Ondoan dago, bai. Baina eske hori izan zen Laudio egin zen azken urtea uste dut, eta Laudio orokorrean nahiko zirkuito gogorra zen gogatzen dut, eta batez ere Piztina ondotik eta... Bai, piztina ondotik eta eta beko kanpak baziru ditela lauena edo gutxien zubilitzen zenuen lekua, eta zeuden batxe asko eta ziren leku txarrenak, pero con mucha diferencia. Bai. Ni horko areagune txiki bat, goiko partean bazegoen areagune txikitxo bat. Hor muturrez aurrera jauzi nintzen, hor ustot, gainera, bai, ziklokroso eta labortan, koldo jartzen baduzu ere, aurkitzen duzu, Elorrio, Abadiño eta Laudio uste dut, hiru lasterketa, baina, eta denetan atzian, baina, bueno. Laudio hori festetatik bakarrik ezagutzen dut, eta... Ziklokrosetik ez da izango zuk. Bale, orduan, eta gero, jarraitzen dugu, urte berean, 2022 urtean gaude, Igorreko ziklokrosean 11. postu bat lortzen duzu, eta bertan ere Lucía Garaie. Bai, Igorreko ziklokrosa egia da, asko gustatzen zaidan zirkuito bat dela, kadete eta junior mailan ondo eman zait, eta gustoko dut, aurten uste dut ez dela egingo, eta, pasan urtenetan ere azkenean ez dut egin, eta pena bat da, azkenean munduko kopa izan dako zirkuito bat desagertzea, Frikia da. Hortik jo behar nagoen eta badaki. Baterista da, baina, hori, asko gustatzen zaidan zirkuito bat zen, eta, hori, lehen postu, hobeago bat internazional mailako karrera batean, bai. Orduan hori, besteri gabe, Lucía, zuk esan duzuna, Zuk Igorre, ez da? Niel Salbert eta horre irabazten, ez. Gari bateko. Lucía, zuk esan bezala, ziklokrosean betiko gona, Espainiara junda, baina gero ja mundu mailan bat gehiago. Kasualidadez hasi umentzen, txirrindularitzan, hau da, eskolan, Sieroko zonaldean, Asturiasen, extraeskolar bezala, jinkanak eta gero ja, hasi zen zu bezala, txapelketa munduan sartzen, bertako klub ziklistarekiko, eta aitarekin du lotura. Orduan, nik hori nahi nizun galde. Familian ere obsesioa izan da txirrindularitza zure kasuan Luziakin bezala, edo? Aita ere txikitatik sartu dit zirrindularitza edo, bera bizikletan ibilizelako eta bai, azkenan askotan berakin entrenatzen du, eta bai oso lotuta gaude horregatik bai. Ze hori da gauza, hortan zuk esan dezuna, zutxe zirrindularia, aita ere, orduan, besterik gabe, aita Kali da, akordatzeko, Kalimotxo baten argazkia, baina Kali da aita, eta da bere taldeko, horriko taldeko entrenatzaia. Gero Naipagarria, Alizia du aizpa, aurten hartu duena, Sad Mitchell taldekoa. Eta gero bitxikeria polita deskonektatzeko. Alde batetik, zuk esan dezun bezala. Deskonektatzeko erabiltzen duen saletasunak ditu txirrindularitzak. Txirrindularitza ikusten du, eta gero
pozo eman didana da, aurkitu dula norbait da nere moduan, hau da, musikari entrenatzeko boikota egiten dio. Ez du musikarik entzuten, ez du musikarik egiten, eta orduan esaten duzu, zer entzuten du lasterketetan, lasterketetan ez entrenamentutan, eta da besterik gabe gustuko duela lokatzaren soinuak, eta txoriak edo guzti hori. Orduan, hemendik ere, lokatzari zoriondu nahi nioke, bere 50. urte betetzearengatik, hain zuzen ere, Pentekostetan ikusi genitulako hitz egiten, urte muga honengatik. Orduan hori, zoriondu lokatza, besterik gabe.